Eta orduan, barruko erropak, andrak eta gaur egun eroten diren modun sostenak eta holan ez ziren egoten, zer egoten zan edo... Gorantzea. Baina, ez egon modun, atitizek egian, espazea, institutu baino. Bai. Gorantzea, hemen eurien, amarretako kordenagaz. Bai. Instituteko, atzetik dana, gorputzen guztizeko istatziena. Atzetik errura, eta gero hemen kordenagaz. Aurretik amarraten zan orduan, ez da? Dimintxe. Bai. Gorantza. Bai. Eta gero, gona, azpiko gonak. Azpiko gone bere eroten zan, ez da? Garritik bera edo gorputz osokoak eta... Gorputz osokoak kamisia. Kamisia. Uguia. Kamisiak uguia. Eta gero, goniak garritxilerako. Bai. Eta gero zer, marinere izaten zan, zer erabiltzen zan gehiago? Jantzik erabiltzen ziren edo gone eta marinere edo bietara? Gaztiak, lehen hau gaztiak goni eta jakia bitxizetxu zen. Edadera, baina eskoran, jantzizekien dute goni eta jakia. Ja, edade maiorera doainek da ziren nien edo. Bai.